Esan nahi dizuet, estien aldetikan, danak amarrazian erenetzako. Zer pentsatzezue, nire bozkaketak eman da gero aldaketan bat egongo ala? Posible da gauza hitz berrindua. Nik uste eta aldatuko dela. Bai, posible da aldatzea. Gaurko saioaren irabazlea da... Bidatz! Zorionak! Heldu txapela! Oso pozik, min esker, denei. Bai, egia esan, ez nuz, pentsatzen nun aldaketa egongo zala, ez dakitzeatik. Bai, oso pozik egiten. Eta zoriona zuei ere, bai.